Robotia bai, estrenatuko da ekainaren 7an, estatu mailan, estrenatuko dugu euskaraz, erderaz eta katalanez. Gure publikoa 4-8 urte bitarteko umiak dira, eta topatuko dute pelikula bat, umorea dakana, abentura dakana, divertigarria, oso entretenigarria eta primeran pasatuko duten pelikula ikusiko dute. Ekainaren 2an igandean izan genituen 4 aurre estrenaldi, katalanez, euskaraz eta erderaz. Euskaraz egin ditugu 2 aurre estrenaldi bai Printzipe Zineman Diario Baskorekin batera, eta bai Realearena zelaian, beraien fundazioakin eta Corner Festivalaren barnian, ez? Eta, eskerrak eman nahi diegu beraiei, eta bai Zine Euskadiri, Zine Euskadiri esker ere pelikula euskaraz ikusi ahal izango da, eta, benetan pozik. Robotia da filma bat Argentinakin koprodukzioan ekoiztu duguna. Argentinan serie bat ekoiztu zuten ja pelikula honen aurretikan. Orduan badaka historia bat, ez? Kontatzen da Bibi eta Alexen istorioa. Bibi da pelikularen protagonista, bera neska bat da, robota da eta futbolan jolastea gustatzen zaio. Baina baditu guraso batzuk, adoptatu zutenak fabrika batian, ez zaien futbola gustatzen, beste plan bat berantzat, orduan pelikulan kontatzen dugu ere, nola umiek batzutan, amets batzuk dituzte, eta batzutan amets horiek ez dira gurasoen amets berdinak, ez? Martxe de Filmen eukizitxun 2 proiekzio, 2 egun ezberdinetan, banatzaileak juntzian ikustera, eta momentuz eukidegun erantzuna edo gona izan da, baina egia da, denbora gutxi pasa dela. Banatzaileak batzuk ara juntzian, beste batzuk gero eskatzen dute linka bialtzia. Mugimendua ikusten dugu eta horrekin pozik gaude. Gure helburua hainbat eta lurralde gehiagotara ailegatzia da. Estrenatzia zinematan alden eta lurralde gehienetan. Momentuz ibilbidea lehenengo puntua, hemen estatu mailan estrenatzia da. Gero badakigu beste lurralde batian nazioarte mailan estrenatuko dela zinematan. Eta gure koproduktoriak Hego Ameriketakoak dira eta Hego Ameriketan ere estrenatuko da, ziur aski abuztuan. Eta gure helburua hori da, espero dugu ibilbidea izatia urte hontan zehar eta hurrengo urtean zehar, oraindikan zinematan mantentzia filma mundu mailan. Hitz egiten ari gea gure koproduktorekin filmaren jarraipena egiteko. Ez dakit beste film bat edo beste proiektu bat, ez formatoz berdin batian, ez dakit, baina egia da. Oso pozik gaudela proiektuakin eta koproduktoren artean oso ondo ulertu dugu produkzioa eta erlazio oso ona daukegu momentu honetan eta bai gustatuko litzaiguke proiektu honekin jarraitzia. Gero Dibulitunen gure aldetikan badaukegu Kantauri itsasoari buruzko dokumental bat estrenatuko dugu aurten ere bai, eta Korri proiektua ari gara ere garatzen, eta gure Joko maitia saiatzen ari gea orain 4. denboraldia aurrera ateratzen, eta ea hurrengo urtean 4. denboraldiaren ekoizpenarekin hasi gaitezen bai.